Y para alguno con Getorri la estocha plen. Kanalera ongi etorri Warhammer Vermintide bionetara. Eta jarraituko dugu aventura gure Kerilean maitearekin. Alere biraktuko ditugu egunero komisio hori esintzuk diren. Bale, iru monstro akatu monstro moduan. Iru misio bukatu partida askar moduan. Desafioak Victos alpilste. Bueno, ez da oso arma boteretsua, baina beno, ezer baino gehiago bada. Vale. Eta hiru grimorioena aztekoa. Vamos a limaña izatu, egin hiru misio diario. Eta, bueno, presarik gabe joango garen ez, ba, alde horretatik berdin zaigu. Beraz, egiko dugu partida azkarra, beti gerilianekin. Ezin badugu aukeratu, ba, jokatuko dugu botekin. Jokatu gaut botekin, jokatu gut botekin. Hori gutxeneko da, gero joan dadila jendea sartzen. Helmgart's lost, folks. But we still have our little ways of keeping eyes and ears down. And something's going on with the convocation hori. Whole thing reeks of chaos. No regale zera hori. Ez da gino la saldo egin zateko. Ia zein bat ditugu ondoan. Hori da, nik izaten nuen mapa da. Bale, Victos alpilste. Marcus Kruger. Eta Bardin Gorexon. Ber gara bera. Eta kaosaren erlariak akatu beharko ditugu. Vale, ez dugu zitzerik aldo ez dago txar. Vale, horti joan aurretik, harakatuko dugu, esan alde hau. Vale, ez dauko guezer. Eta pikutara. Baina, gase. Atzetik hemen zeu zeraztu dugu. Vale, guazen aurrera hemen dik, bera. Ez dira ezin dartuak, baina asko dira. Beraz, bueno, esatu agaren odola ematen. Go
eta dakizu hemen idatzi zen galdu bideoa izango duzuen kanalean. Ba, etxetelako gustatzen, nintza tendentzia hori gustatzen dutela. Edo, bueno, jende asko egiten duela bakarrik gotzen dutela partidak irabazten dituen gauza. Ni galtzen modua galtzen dut, entzat, onartzen dut, ondo jogatzen dut, denean ez dut ondo jogatzen, eta beti ez da irabazten. Ah, bale, zartu da rostu. Bale, beste gizaki bat. Don't need steps. We'll be fine so long as the dead stay dead. Vale, hemen kontuz. Estolderietan gauderako. Zara, bat blot hauek. Nuestu jokonek beharko zituela aktualizazio berria bat ireta bat urrengoan izatea bai korne, zent eta eslan ezen gerlariak ez bakarrik nurgle eta eskabe. The soccer controls the vortex, striking down! Hala, agur. Agur. Hala, guazen agur bera. Walk powder on the wind. A gunner is close. These stairs look right. Nice work, darling. Amen. Esparta remoduan. Itxidura txikien aduan tokian, eure abantaia handi hori, zenbakien abantaia euregan ezizateko. Joatzen. Vale, guatzen aurrera. Won't you look at that? Runes of the night. It's assassin's day. Zen egin nahi nuen, I hear a globe of deer. That wind will strike.
Orain egin behar duguna da Iro altatzoiek berreskura Berreskuratu Bera Hemen gure espata bolitak Orain interruptoreak hartu bat behar ditugu Aurrera jarraitu ahal Bai, patrulla dago, ez gara borrokara joango. Heard a tale not long back. One of the sisters of Shalia lost her mind. Slit a bunch of throats and vanished into the wild. Lot of madness in the world. No, lo hacen ahora. Didn't used to be this bad. He'll get better, Gorrickson. Aye, maybe. No, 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 Arrena ireki alizate. Irotik lehenengo ireki dugu. Eta joan bat gara garriz ere Hemen eskabenak Hemen edozen momentutan Partida joan ez daizulako bikutara Siena non sortu zara ezagutzen Bale, bezin dut ezin dut ezo gehiago eraman Beraz, ba, beno Espata gatera eta borrokara Eta erantzek, ba, bere lan ere nahiko polizio egin dutela esan dutela.
GL? Filthy thing! I never want to touch one again! Thanks. Off we go! Beware, plague monks! Down we go! No, bueno, es la puntuación que ya hago. Supongo que se ha hecho I'm not liking our direction of travel. Deeper underground, though it goes. A walk fire thrower. We need to kill it. Seems my flame for the hotter, Ratty. You. Oh, you know your way around a fight, Salmon. Rattling fire. Yeah, that rattling's done for! Hook rat! Kill it! Taskmaster's dead! Vale, voy a hacer meta. I still reckon this Shalier of yours can do with a good axe. Some punish, poor man. Some nice enough to steal that. I'm gonna los pigus de la fango nice. Vale, este persona va a estar un guión. Ah, fue una linda. There's a chaos warrior near. I am your end! Come, Scunner! My disdain alone will fell you! Let the weeds be a man! Look! A warp fire thrower! Oh! Bloody clock! Give a man a moment, will ya? Ah, vale. Ahí está el modo en Sartuda. Job done. Hey, Mario.
There's a Gloobadier stalking us. Through here. Vale. Laugarren gizakia. Pero hemen atzen uste dut zeo zer bat zegoela. Chaos warriors. His death look promising. Hemen ez dago zer. Asko dik ezei gelditzen, gainera grimori eta atamoa izan da. Bale, bizi alera. Iran barco dugu. Our presence within the circle disrupts the ritual. Faltaba
forgive me. No. Jo, justo hori genuen guretzat kizten dago izan zateke. Yes, he killed the hot rat. Your work continues, Zealot. Como. Ahí va, goaz, lasai. Benetan. Zergaitik. Como. Esan duzu harrap hartu ala. This makes twisted sense. Nurgle and Shelly. Oren joan gaitezke, vale. Joan gaitezke. One the bringer of plagues, one the curer of them. Like Sigma, Shelly cleanses corruption. Though her methods are... kinder? Compassionate? Empathetic? I was going to say less effective. Look around you. We are surrounded by broke. Behintzat dira ze dugu. Bueno, orain niveleseko gara. Ez dut uste, eh? Ez... Nena, zer gutxatzen bat atokatzen zegoen. Soldadoarena, generalarena esango nuke baiet, eta generalaren arka. Eta irekiko dugu, ja zerbait berezia dagoen gure Kerilia maitearen txako, Lidia ja hor bukatzeko. Bai, itzuliko gara. Good evening. A ver. ¿Dónde vamos a lichate? ¿Qué? Vale. Esta misión está a menos de observar a Ucagula. Bye. Partida eskarrengatik, txelinak erasi ditugu, botxelin posesioan. Eta hemen, botxelin berriro. Bale. Ba, bueno, lagunok hau izan da dena, espedu guztu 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 gu